Beno, bikote, gaurko honetan, gazten jana antolatu duzu hemen, berastegin, zenbat pertsonen guru bildu zarete? Ba, dene ustez, 85 bat ola bildu gehala, umeta heldu denetatiken, pixkat. Hemen adinak ez du importa? Ez, batez, hemen dena daude inbitatu da, eta nahi duenak etortzea dauke. Eta zer da, urtero egiten duzuen egintza? Bai, urtero egiten dugu normale, baina urten umentzako da dena iriki dugu, eta nire uste arrakastetxu izan dela. Aurreko urteetan baino beto? Bai, gripen hori dauke gintzen, baien goz. Eta gaztainez nor biltzen ditu? Gaztaina denan arte biltzen ditu, naiz aurten asko ez ditu bildu, baina bai, denan arte bildutako. Orain ja, elur pixka bat ere ari du kanpoan, horrelakoetan ondo tortzen da ez goxo gaztaina batzu gatea ere. Hombre, ja, negu parten gaztainek betire zeak izatei ez da klabek izatei eta, bueno, gusto sartzeie, hotzakin pixkat. Baskari bate beti beste plan bat ekartzen omen du, zuen kasuan, ondoren badago plani? Bai, ondoren ja autobus edo keu hori ajuteko, parrandatxo batin, eta, bueno, bueltako ere autobus edo keu, hasi que problemi gabe, beti izatea hoi. Horra ere, ze, adin guztitako jendea, gara umeak etxen uzten dira. Bueno, umeak etxen uzita, bueno, gazte jendea gehien bat, bai.